Nervioak nahi ditut. Nabaritu da dila mientean. Ze... Hemen lehen bakarrematek aipamen bat egin du eta ez du batere gaizki egin gainera. Errepasa dezagun aurreko egunetan gertatutakoa. Hemen Oier eta Iker arriskuan geneuzkan. Zuei esan genizuen bat salbatzeko eta Oier salbatu zen duten. Iker badoa. Hemen berriz Argoitz eta Alain geneuzkan. Zuei eskatu genizuen bat salbatzeko Argoitz salbatu zen duten eta Alain etxera. Alegia, Oier, Arroixek salbatu zaituzte, Argoitz, Urdinek salbatu zaituzte, nik uste eragiketa matematikoa oso esinpea dela. Oier eta Argoitz, aldatu taldez. Qué fuerte. Alegia, altxa eta aldera. Agure, Argoitz. Placer bat. Oh, venga, bai, despedida, venga, oh. Jaitxi. Uila, ¡Iepa! Apatale. No te dos, o sea. Oye, agurtu berriak. Aixo, petorras un poquito. Hombre, te quiero. Abato. Oye. Metxe. Ixo bai hor aurrean. Zuen arpegiak ikusi nahi ditugu. Eta zuri agurtu, ez? Eso. Airia, no? flipatzen. Wow. Zuk ziklista talde bat edo daukazu. Nik parte hartzen dut. Zuzara manaierra edo. Entratzailea. Ze pentsa ze tipo azkarra. Oierrek gaur esan du, Argoitz kamiseta urdinarekin dator. Entzun dut, esan hau. Ta begira non bukatu duen. Pegatina urdina daukazu, zuk Arroxa. Olai Arrueda, sar dadila mesedez. Txalo bero bat. Gabon. Bueno, hemen zuen txartel berriak. A ver, hemen beti sorpresak, eh? Bai. Oier, Arroxa. Aurkezpenak ez dituzue behar zuen artean, ez da? Ezagutzen dituzue gainera edo. Baina igual, batzu eran eguno. Gustora, Oier? Oi ba, talde Larroxan? Bai, beti bezala. Ahí está. Eko guztietan gustora. Hori da importanteena. Eta zure txartela, zu jantziko esan Jarriko du berak. agian pintxatuko izut. Bilak. Bakarrarekin nahikoa, gaur urdina. Eskerrik asko beste txalo bat, Oieri. Baina, Oier ez da programako azkar edo listo bakarra. Ze Argoitzek oraintxe bota du. Nik atzo edo eren egun zerbait pentsatu nuen. Ba, iso, ez dakit, ba, zitzaian. Burutikan, nola hain oker zarieten, da... Ja, bezin gauza pasalik hemen, ez? Bera entzun azkenean buratu zaizu eta egin duzu, ez da? Idea Argoitzek eman zigun. Karo. Ze mutil majoa jarri dizu egun hemen, Janire? Oso. Zu gustora leku berrian? Bai, bista honekin. Gainera hori dekote kamerino handiena, beraz? Oier beti ondo. Azkar saldu gaitu honek. Nakorre eta Maia, espero algenuen aldaketa hau. Ez duen espero, ez. Baina, bueno, alatare, ondo ongoiez, beraiek aidea esaten oandikan kuadrilla bat diala, eta ez dakiz zer orduan aldaketa, ba, bueno, Netzako? Bai. Bai, benetan, ez da deinu arazorik, bai. Denbo guztin zabiltzate hori esaten, ba, bi kuadrilla geha, baina gu, bat bezala geha oa indikan, da ez dakiz zer, orduan, apen asko ez da hola. Ez que, bueno, gu terpetxean azte buru pasagen dut, da ona etortzeakoan ja bi talde behaiek intzuten. Osea, gure sentsazioa bizi izan dugunarekin, da talde batekoa dela. Osea, netzako behintzat. Momentuz behintzat. Momentuz, bai. Bueno, ja, oain ja bi taldekoa. Baina realitatean bi kuadrilla zeate, Bai, baina oan digan ez da, gago konfrontaziorik eta ez errez eukio, eta orduan, pues... Horretarako dugu, Amaia. Bale, ikusiko dugu. Konfrontazioa sortzeko. Oain, gehiago ikuste dut. Taldekide berriarekin gustora, Janire? Bai. Argoitzekin nire primeran nengoen, baina, bueno. Oierren nire laguna da, así que primeran. Olatz, talde urdineko adin media pixka bat gehiago igo dugu orain, ez da? Veteranoenak jarri ditugu hemen. Bai, bueno, ez dakitez, nik ustete netzako behintzat, nahiagoet, oain gertatu gana, aurretik pasaiteun tragoa baino. Osea, hau da, netzako... Tragoa errazago pasatzen da. Kafetxo bat hartzea bezala. Karo. Eta problemoia orain, zein dauka Aitorrek? Oi, ama, ez
Nik? Zea, Hombre. serio, bale. Ze... Eixein egozu, Olatz eta... Ez, ondo nagozu. Bueno, ez, eixerit dago. Olatz eta Argoitz talde hortan balima daude. Bai. Talde arroseko patata tortilla orain neuk preparatu behar. Oierreketanik. Sí, ya. Oierreketanik. Zu aritu zara hemen baliente esaten, bani. Zuk esan zuen beste gunean, Nik zuri lan zikin jautziko dizut. Patatak zuri jutoi. Nik ere badaki tortilla bat egiten, Ekipo arroxa, ez baino aterpetxeko momentura arteko kozinilak behintzat beste aldean daude. Ez nik ere lagundu Txamuskeroak. Hase, oandik ez diguztu ikusi guri. Oandik ikustiko da. Badakizu ez zuei ere tokatuko zaizuela lan pixka bat egitea.